alderantzizko proportzionaltasuneko funtzioak. Era honetako funtzioak horrela dira, I berdin K zati X, nun K da konstante bat, zenbaki bat. Horrela jarri ordez, jar daiteke X bidarri berdin K konstantea, hau da X lehen atalea pasatuz bidarkatzen. Hau da, X eta Iren arteko bidarkadura beti zenbaki konstante bat da. Honek zer nahi du esan? X handitzen denean, I txikiagotu egin behar dela bidarkadura beti konstantea izateko. Esate baterako. X bidarri. Izango balitz, bi, hau da, konstantea, bi hartzen badugu, X bat denean, I da bi. Bidarkadura bi izateko. Handitzen badugu X bi baldin bada, I txikiagotu egin behar da. Bat izango da, bidarkadura bi jarraitzen segitzeko. X lau izango balitz, I izango litzateke 0,5. Eta beti horrela izango litzateke, hau da, X sortzi izango balitz, I izango litzateke 0,25. Hau da, X handitzen juten den neurrian, I txikiagotzen juten da. Era berean alderantziz ere egin genezake, I goraka jungo balitz, X beraka jungo litzateke. Horregatik deitzen da alderantzizko proportzionaltasuneko funtzioak. Bat gora doanean, handitzen denean, bestea txikiagotu egiten da. Bideo honetan ikusiko ditugu zenbait adibide, ikusiko du zein daun alderantzizko proportzionaltasuneko funtzioen adierazpen grafikoa, ze ezaugarria ditun, ikusiko du ez dala funtzioak ez direla beti jarraiak, badituzte hutsune batzuk, eta aztertuko dugu ere funtzio hauen simetria. Horretarako bideo baten bitartez, zenbait ariketa ikusiko ditugu. Lehenbizikoa hauxe izango da, sinplena. Adierazi, I berdin bat zati X funtzioa. Horretarako ikusi behar dugu lehendabizi ea beti dagoen definituta edo ez, hau da, zein dan funtzio honen izate eremua. Dakigunez, izendatzailea 0 egiten denean, funtzioa ez dago definituta. Beraz, kasu honetan, X izendatzailea 0 denean, I ez da existitzen. Beraz, funtzio honen eremua izango da Xen balio guztiak, hau da R, baina hemendik atera behar dugu 0 puntua, eta jartzen dugu giltzen artea. Azter dezagun funtzioaren simetria, baldin baduzka. Fx berdin bat zati X. Simetriak aztertzerakoan, kalkulatu behar genuen, F minus X, eta ondoren ikusi zer relazioa dagoen Fx eta F minus Xen artean. F minus X izango da noski bat zati eta Xen partez minus X jarri behar da. Baina hau da minus bat zati X. Eta honako hau da hain zuzen ere
fx, beraz, hau da, minus fx. Beraz, betetzen da, f minus x, ez dala fx, baizik eta minus fx. Honek nahi du esan, funtzioa dela simetrikoa, jatorriarekiko. Balio taula bat egingo dugu. Beti egiten dugun bezala, x jarriko dugu hemen jarriko dugu i, berdin, bat zati x, xi zenbait balio emango dizkigu, eta ikusiko dugu zein diran x bakoitzari dagokion iren balioa. Ardezagun adibidez, minus bi, x minus bi denean, i, ikus daiteke hemen, i da bat zati minus bi, beraz, minus 0,5. Minus 0,5. X minus bat denean, i da minus bat. Badakigu 0 balioa ezin diogula eman, zeta 0 ez dago eremuan. Minus iru emango bagenio xi, i izango litzateke minus bat zati iru, beraz, minus 0,3 periodoa. Balio positiboak ematen badizkiogu, adibidez bat, bi eta iru, x bat denean, i da bat, x bi denean, i izango da 0,5, x iru denean, 0,3 periodo. Hau kontutan izanik, saiatuko gea hala nolako funtzioa irudikatzen, eta ondoren GeoGebrarekin baieztatuko dugu. X ardatza, y ardatza. Bueno. Hartzen baditu aurrena balio positiboak, x bat, ardezagun hau bat, x bat, y bat, izango litzateke puntu hau gutxi gora bera, x bi denean, y da, hemen gaude, 0,5, x iru denean, da 0,3 periodoa, hor nunbait, ez du puntua jarri, baino x lau izango balitz, i izango litzateke bat zati lau, 0,25, txikitiago izango da, baino beti positiboa, hau da x ardatzetik gora, emango bagenion xi 0,5 balioa, beraz hau, emango diot hemen 0,5, i izango litzateke bat zati 0,5, beraz bi. X 0,5 denean, i da bi. Orduan funtzioa izango litzateke, gutxi gora bera, horrelako zerbait pasatzen da puntu hauetetikan, hortikan berakadoa, baino beti positiboa, eta hemen dik baitare
positiboa da eta goraka juten da. Aurrean aipatu dugu funtzio hau jatorriarekiko simetrikoa dela. Beraz, nahita nahi ez izango da horrelako zerbait. Ez da beharrezkoa balio negatiboak kokatzeaz eta badakigu funtzioa simetrikoa dela. Eta ikusten den bezala funtzio hau ez dago definituta 0 puntuan. Horrela eta guztiz ere eta baieztatzeko esan da bezala GeoGebraren bitartez irudikatuko dugu. Funtzioa da I berdin bat zati x, irudikatzen badugu, hemen ikusten dezue, nola da funtzioa. Beti eskubiko adarrean x handitu ala, I txikiagotu egiten da. Eta ezkarreko zatian, ere, oitu intzait funtzioa, ezkarreko zatian ere, hau da, aberuzten duten lehen bezala, zan, bat zati x, hauxe da aurreko funtzioa. Esaten nizuen x negatiboa denean, I baita negatiboa da, baino 0ra hurbiltzen da. Argi ikusten da funtzioa simetrikoa dela jatorriarekiko, eta ez dagoela definituta 0 puntuan. 0tik ezkarrea funtzioa dago beran, I negatiboa da, eta 0tik pasatzen bagea, hau da 0tik eskubira, funtzioa da positiboa, I positiboa da. Adieraziko dugu beste funtzio hau I berdin minus 10 zati x hore funtzioa alderantzizko proportzionaltasunezko funtzioa da balio taula bat osatuko dugu, deduzituko dugu ondoren nola dan funtzioaren adierazpen grafikoa. Horretarako betiko modun taula bat egiten dugu, x eta y, x izango balitz minus bost, adibidez, y izango litzateke minus 10 zati minus bost, beraz, bi. Minus lau denean x, y izango litzateke minus 10 zati minus lau. Eragiketa hau eginez, izango litzateke 2,5. X minus iru danean, y izango litzateke positiboa da 3,3 periodoa, x minus bi y da bost, x minus bat y izango litzateke 10, lehen aipatutako bezala 0 ezin diogu emango dizkiogu balio positiboak, bat denean minus 10, x bi y minus bost, x iru y minus 3,3 periodoa, eta abar. Iruditzen zain nahiko puntu bat ditugula
adierazpen grafikoa egiteko. Edo behintzat hurbilpena egiteko. X minus bost, bat, bi, hiru, lau, bost, I, bi, bat, bi, gutxi gora bera, jar dezagun hor nunbait. X minus lau denean, X minus lau, I goraka dijoa, 2,5, jar dezagun hor, minus iru denean, I izango da, 3,3 periodoa, beste zerbait gora dijoa, beraz, sumatzen dugu, funtzioa izango litzatekela horrelako zerbait. I, ikusten dezuen bezala, beti, kasu hontan, X negatiboa denean, I da positiboa. Eta, X positiboa denean, I da negatiboa. X bat denean, I da minus 10, beraziongoa oso beran. X bi denean, I izango da bost, jartezagun adibidez hor nunbait. X iru denean, I izango litzateke minus 3,3, sumatzen dugu funtzioa izango dela horrelako zerbait. Gaina, bi adarroiek, dakigunez, dira jatorriarekiko simetrikoak. Aurreko kasuan bezala egingo dugu honen adierazpen grafikoa. Funtzioa da I berdin minus 10 zati X. Hauxe da funtzioa. Nahiko urrun dago arratzetikan, baina ikusten dira bi adar, X negatiboa denean, I positiboa da, eta X positiboa denean, I negatiboa da. Errepikatzen dut, funtzio hau ez dago definituta 0 puntuan, simetrikoa da 0,0 puntuarekiko, bestalde, izango da gorakorra minus infinitotik 0ra, eta 0tik plus infinitora, eta ez da inun funtzio beherakorra. Jarraituko dugu. Ematen dizkigute bi funtzio, alderantzizko proportzionaltasunezko bi funtzio, I berdin bi zati X, I berdin hiru zati X, eta I berdin lau zati X. Esaten digute, adierazteko ardaz batian, hirurak, eta zein den jatorritik urrunen dagoen hiruitako funtzioen urrunena dagoena. Horretarako egingo dugu ardatzak irudikatu, eta hasiko gea hau kokatzen koordenatu ardatzetan. I berdin bi zati X. Horretarako balio batzuk emango dizkigu X-i eta aterako ditugu iren balioak. Eman dezagun X bat dela, X bat baldima da, I izango da bi zati bat, bi. X bat, I bi. Bat, bi. Hor nunbait egongo da. X bi denean, I izango litzateke
bat. X lau izango balitz, lau, X I izango litzateke, bi zati lau, 0,5. Ordu gutxi gora bera ikusten deu nola dijoan funtzio hau. X izango balitz 0,5, I izango litzateke bi zati 0,5, hau da lau. Hau da bi puntua, iru, lau. Bueno, gutxi gora bera izango litzateke funtzio hau. Behintzat, eskubiko adarra horrela izango litzateke. Eta ezkerreko adarra balioak emango dizkiogu, naiz eta jakin jatorriarekiko simetrikoa dela, hemen diezaiogun X balio minus bat, X minus bat denean, I izango litzateke minus bi, beraz, hor nonbait, X minus bi denean, I izango litzateke minus bat, X minus lau baldin bada, I izango litzateke bi zati minus lau, minus 0,5. Beraz ikusten dugu, funtzio honen adierazpen grafikoa, adarrontan, horrelako zerbait, izango litzatekela. Ez dakit oso ondo ikusten da, baino ezkerreko adarra eta eskubiko adarra dira simetrikoak 0,0 puntuarekiko, jatorriarekiko. Gauza bera egingo dugu, I berdin, hiru zati X funtzioarekin. Lehen bezala taula irudikatu gabe jarri gabe egingo dugu. X bat denean, hemen gaude, I kasu hontan da hiru. Hau zen bi puntua, hiru puntua izango litzateke, hau. X hiru denean, bat, bi, hiru, funtzioa izango litzateke bat. Gutxi gora bera izango litzateke horrela. Beraz, nahiko agirian dago izango dela horrelako funtzio bat, hau da egongoala beste funtzioaren gainetikan. Eta jakinda 0,0 puntuarekiko simetrikoa dela, izango litzateke horrelako zerbait. Hau da, 0,0 puntutikan ardatzetik urrunago dago funtzio hau. Eta gauza bera gertatuko zaigu, beste funtzio honekin, lau zati X funtzioarekin. X bat denean, hemen gaude, kasu honetan funtzioa da lau, gainetik handao puntu hau da lau. I berdin lau. X lau izango balitz, funtzioaren balioa da bat. Gainetik handao, beste bi funtzioetatik orduan izango da horrelako funtzioa. Eta ezkerreko zatian horrelako zerbait. Beraz, gehien urruntzen dana jatorriarekiko da I berdin lau zati X. GeoGebraren bitartez jarriko dugu hau txukunago. Eta saiatuko gea hiru funtzioak grafika berdinean irudikatzen. Edo koordenatu jatorri berdinean. Lehenbiziko funtzioa da I berdin bi zati X irudikatzen badegu, hau izango litzateke, horrean, bigarren funtzioa I berdin hiru zati X
forma nahiko berdina dauka, berdea, baino gehiago urruntzen da jatorriarekiko. Eta bukatzeko, I berdin lau zati X irudikatzen badegu, gorria da ikusten dezuen, gehiago aldentzen dela 0,0 puntutikan. Ezabatuko ditut hiru funtzio hauek, eta orokorrean irudikatuko dut beste hau. I berdin orokorrean zenbaki bat, deituko diot K, zati X, funtzioa ez da irudikatzen zeta ez diogu kari balio bat eman. Beraz, ez da posible irudikatzea. Horretarako deslizadore bat aterako dut. K zenbaki izena emango diot. Hemen gertatzen zaiguna, K bat denean, funtzioa da bat zati X, eta irudikatu zaigu. Orain, muitu ingo dut K, haundigoa ingo dut, eta ikusiko dugu ze gertatzen zaigun funtzioari. Muitzen dut K, eskubira, ezkerreko partean ikusten dezue nola aldatzen daun funtzioa, kasu honetan da 1,75 zati X, ezkerrean dezue, eta K haunditu ala, bi adarrak juten dira simetrikoak mantenduz 0,0 puntutik aldentzen, bai? K txikiagotu egiten dut, gutxi gora bera guain da baten inguruan dago, hurbiltzen da 0,0 puntura, eta K negatiboa egiten danean, ikusten dezue hemen da baldaketa, funtzioa pasatzen da lehen eta hirugarren kuadrantean irudikatuta egotea, bigarren eta laugarren kuadrantean irudikatuta egotea. Hemen ere, karen balio absolutoan haunditzen denean, funtzioa, hau da, adarrak aldendu iten dira 0,0 puntutikak, jatorretikan. Egin dezagun urrengo ariketa, hemen ematen dizkigute beste hiru funtzio, baina nunbait konstanteak zerbait diferentea dira. I berdin bat zati bi zati X, I berdin bat zati hiru zati X, eta I berdin bat zati lau zati X. Esaten digute ere adierazteko ardatz beretan, eta galdera berdina egiten digute zein grafiko dago jatorritik urrun. Zuzenia joko dugu GeoGebraren gana, eta adieraziko ditugu funtzioak. Lehenbizikoa da I berdin zan bat zati bi zati X, parentesiekin jarri behar dugu, bat zati bi eta guzti jau zati X. Funtzioa ikusten dezue nola dan, irudikatu dezagun I berdin bat zati hiru eta guzti jau zati X. Ikusten dugu funtzioa 0,0tik gertuago dagoela, pixka bat gerturatu dela, eta bukatzeko I berdin bat
zati lau zati x. Pentsatzekoa da nolakoa izango da funtzio hau. Gero eta gertuagoa egongo da 0,0 puntutikan. Hau da funtzio beltza, ikusten dezuen bezala, gerturatu inda. Forma berdina du, baino 0,0tik urrunago da. Urrunago dago, bat zati bi zati x, erdian bat zati iru zati x, eta gehien hurbiltzen dena bat zati lau zati x. Esaten ziguten edo galdetzen zigutena zan zer funtzio dago jatorritik urrunen, eta jatorritik urrunen dagoen grafikoa da iberdin bat zati bi zati x. Hau da funtzio gorria.